Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaur platoan Mikel eta Iñaki Artxanko izango ditugu. Txaritopean elkartekoak. Gaurko komunikabide desberdinen azalak aztertuko ditugu. Diario de Notiziasekoarekin hasiko gara. Titularrak, osasunak, zuzendari hoien aurka astelenean hasiko den epaiketan 2,5 milioi erreklamatuko dituela dio. Notiziasek, gainera, gaurko edizioko azalean minbiziaren metastasiaren jatorria deszifratu dutela azpimarratzen du. Argazkian, Nafarroa birziklapenarekin aplikatzen dela nabarmentzen du. Nafar bakoitzak 2000 plastikozko ontzi eta 1300 paper eta kartoi ontzi birziklatu baitzituen 2019an. Horretaz gain, 2019an Nafarroan kontsumorako prezioen indiziak 1,3ko igoera izan duela ere jasotzen du azalak, komunitateen artean igoera gehien izan duena izanez. Bestalde, Foru Gobernuak Madrilek foru berriari ezarritako errekurtsoa kentzea espero duela gaineratzen du. Baita Siemens Gamesak 2019an Nafarroan 40 turbina jarri dituela 138 megabatioko potentziarekin. Mundu mailan, Estatu Batuek eta Txinak bake komertziala sinatu eta muga zergak bertan behera utzi dituztela azpimarratzen du Notiziasek. Eta bukatzeko, Iruñeak Alde Zaharreko Peña eta elkarteak ikuskatuko dituela jakinarazten du. Diario de Navarrako azalarekin goaz orain. Albiste nagusiak dioenez, Foru Gobernuak ez du karga baten moduan ikusten urtean 6 milioi euro gastatzea bere 101 postu berrietan. Argazkian, Nafarroan biztanleko 3300 ontzi birziklatzen direla jakinarazten du gaurko azalak. Horretaz gain, Navarra Suma eta PSNek erlijio orduak murrizten zituen legea ezeztatu dutela dio, eta baita botere judizialak zuhurtzia eta neurritasuna exigitu dizkiola Pablo Iglesiasi. Bestalde, exekutiboek kontsideratu dutenez, N121A errepiderako 2+1 aukera izango zen egokiena. Bukatzeko, azalaren goizatian, Kike Barjaren itzulerari eskaintzen dio tartea, lesio larri baten ondoren, eta baita Indurain Fundazioari, 767.400 eurorekin Nafar kirolariei bekak eskaintzen baitizkie. Gara egunkariarekin jarrai dezagun. Ramirezek, Sánchezek foruaren aurka jarritako errekurtsoari garrantzia kendu diola dio albiste nagusiak. Argazkian, aldiz, Haitira eramaten gaitu egunkari honek. 2010ko urtarrileko lurrikaraz geroztik burua ezin altxatuz baitaude. Zenbait, besteren minaren bizkar zigorgabeki aberastu diren bitartean. Horretaz gain, Garak azalean jasotzen duenez, lakuak presoak Euskal Herrira edo ingurura gerturatzea planteatu dio Madrili. Eta bukatzeko, mundu mailan Estatu Batuek eta Txinak tregua bat sinatu dutela azpimarratzen du, 18 hilabeteko gerra komertzialaren ondoren. Berriarekin jarrai dezagun. Titularrak dioenez, presoak Euskal Herrira gerturatzeko plan bat proposatuko dio Eusko Jaurlaritzak Espainiari. Gaurko azalean gainera, 2 argazki paratu ditu berriak. Lehenengoan, Toni Comín europarlamentari katalana ageri da. Esanez, lortu dutenak frogatu duela erbesteko estrategia egokia dela. Bigarren argazkian, Natalia Aravena ageri da. Honi, kepote batek lehertu zion begia. Eta hori dela eta, berria, begi lehertuen gatazkaz mintzatzen da. Azal honek dioenez, Txileko gobernuaren aurkako protestak hasi zirenetik, etenik gabeak dira mobilizazioak eta baita poliziaren oldarrak ere. Eta 360 lagunek salatu dute begian lesioak eragin dizkietela. Hortaz, orain, erantzukizuna eskatzen ari dira estatuari. Horretaz gain, PSNren abstentzioak Nafarroako eskolei erlijio orduak urritzea galarazi diela jasotzen du gaurko berriak. Eta baita pentsioak eta soldata gehienak baino gutxiago igo zirela prezioak iaz, 1,2an. Bestalde, txotx garaia hasi dela ere nabarmentzen da. Eta bukatzeko, Lara Arruabarrena tenislariari ere eskaintzen dio tartea. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Urtarrilaren 30ko greba orokorraren atarian, ELA eta LAB sindikatuek lan prekarietatearen aurkako ituna proposatu diote Nafarroako enpresarien elkarteari. Eta hori dela eta LABeko Nafarroako koordinatzaile Imanol Karreraren hitzak jasotzen ditu albiste nagusiak.
Esanez, mobilizazioen bidez, aldarrikapenak errealitate bilakatzeko une egokia dela. Horretaz gain, Erriberriko errepide seinaleen aurka beste eraso euskarafobo bat izan dela jasotzen du Euskal Herria irratiak. Asteartean, Tafallako sarreran pintura beltzez ezabatu baitzuten herriaren euskarazko izena. Bukatzeko, Nafarroako erreportari grafikoek mozallegea indargabetzeko eskatu dutela ere azpimarratzen du. Horretaz gain, Nafar gobernuak Francisco de Javier saria eman du. 2019ko Francisco de Javier saria Jose Maria Zabala Martínez enpresariari emateko foru dekretua onartu du Nafarroako gobernuak. Europa osoan laguntzen, diru laguntzen eta ikerkuntza eta garapena proiektuen kudeaketa integrala eskaintzen duen Zabala Innovation Consulting aholkularitzaren sortzailea eta zuzendaria da. Gobernuak azpimarratu du Zabalak berrikuntza sustatzen duten enpresa balioak hartzen dituela jardueraren ardatzat. 21. mendean lankidetza nagusituko dela aintzat hartuta. Jose Maria Zabala Martínezek ingeniaritza kimikoko ikasketak eta natur zientzia aplikatuetan doktoregoa egin zituen Lovainako Unibertsitatean, Belgikan. 1986an Zabala Innovation Consulting enpresa sortu zuen, eta Nafarroan egoitza badu ere, bulegoak ditu Espainiako beste probintzietan, Europan eta Latinoamerikan. 240 profesional eta bezerotzat 8.000 erakunde baino gehiago ditu mundu osoan. Eta bukatzeko, Nafar gobernuak foru berriaren harira sortu diren eztabaidetaz ere hitz egin du. Nafarroako gobernuak ministroen kontseiluak hartutako erabakiaren berri izan du. Hain zuzen ere, konstituzio kontrakotasuneko errekurtsoa jarriko dute Nafarroako foruko zuzenbide zibilaren konpilazioa edo foru berria aldatzearen eta eguneratzearen inguruko 21/2019 foru legeko 586 manutatik 8 kontra. Nafarroako legeko zenbait alderdik konstituzioak 149.1.8 artikuluan estatukoak bezala definitzen dituen eskumenak hartzen dituela uste izanagatik. Testuinguru horretan, Nafarroako gobernuak adierazi du bidea irekita mantenduko duela gobernu zentralarekin hitz egiteko, baina Nafarroako zuzenbide zibila gure zuzenbide historikoaren zati dela esan du, eta Nafarroak mantendu eta gauzatu duela, horregatik beste autonomia erkidegoetatik bereiziaz. Pasa gaitezen gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak ikustera. Gaur, hegoaldeko haizea indartu egingo da berriro ere. Zeruan, hodeiak eta ostarteak tartekatuko dira, erdi mailako hodei eta goi hodeiekin, eta arratsaldean hodeiak ugaritzen joango dira. Hegoaldeko haizea oso zakar ibiliko da eta temperatura igoarazi egingo du. Baliteke kostaldean 20 gradura hurbiltzea. Ebro baiaran aldiz behe-lainoa sortuko da eta baliteke ez altxatzea. Ondorioz, giroa ere hotza izango da zonalde horretan. Bihar negu itxurako aroa izanen da. Fronte hotz bat iritsiko da eta egunean zehar zaparradak botako ditu. Gainera, zaparradak zenbait lekutan trumoitsuak eta mardulak izan daitezke. Haizeak hego mendebaldetik mendebal ipar mendebaldera egingo du goizean eta indartu egingo da. Bolada zakarrekin kostaldean. Frontearen atzetik aire hotza sartuko da eta temperatura dezente jaitsiko da. Litekeena da egunaren bigarren zatian elur maila 1000 metro inguruan egotea. Goazen orain gaurko eguneko efemerideak ikustera. Gaurko egunez, baina 1605 urtean Kixotearen lehen edizioa argitaratu zuten Madrilen. Gainera, 1957 urteko urtarrilaren 16ean, Arturo Toscanini italiar orkestra zuzendaria hil zen. Eta bukatzeko, 1974ko urtarrilaren 16ean Kate Moss jaio zen. Udalerrietako albisteak ikustera joango gara orain. Oholtzako zendearekin hasiko gara. Indarkeria matxistaren aurkako seinale bat berriz ere manipulatua agertu da Arazurin. Oholtza zendeako udalak seinaleak jarri zituenetik 2018ko urtarrilean 3 aldiz izan dira erasotuak. Berriro ere seinalean ez hitza estalia agertu da, esaldiaren esanahia aldatuz.
Horretaz gain, baina ildo beretik jarraituz, bihar arratsaldeko 7etan izango da martxoaren 8ko astea antolatzeko bilera irekia Ororbiako kulturgunean. Uharten, bestalde, asteartero ikasgiro ekimena egiten dute arratsaldeko 5etatik 7etara ikasterako orduan laguntza eskaintzeko. Gainera, urtarrila osoan zehar, Tomasa Aristregiren oleoen erakusketa individuala egonen da ikusgai. Eta gaur, omenaldia egingo dio Angela Morenok, arratsaldeko 7:30 kulturetxeko areto nagusian. Bestalde, sormen eta isialdi tailerretan izen emateko epea bihar arte dago zabalik. Haurrentzat, euskal dantzak, hip-hop eta sormen tailerra eskaintzen dira. Eta helduentzat, zur lanketa, marrazketa, oleo pintura eta josketa tailerrak. Izen emateak, kultura zerbitzuaren bitartez egin behar dira. Hauetaz gain, estreserako yoga eta autoerregulazio tekniken tailerra ere eskainiko da. Tailer hau guraso edo hezitzaileentzat dago pentsatua, eta 60 euroko prezioa du. Izen emateko azken eguna ere bihar izango da. Noaini dagokionez, 2020 urterako mendi irteera guztiei buruzko informazioa kaleratu dute. Lehenengoa, urtarrilaren 25ean izanen da Adoinera, goizeko 8etan abiatuta. Bestalde, urtarrilaren 27 arte, Ruandari buruzko erakusketa bisitatu daiteke kulturetxean. Horretaz gain, bihar Sorry We Missed You pelikula ikusteko aukera izanen da kulturetxean ere arratsaldeko 9etan 3 euroko sarrerarekin. Eta bukatzeko, igandean antzerki saioa izango da 3 urtetik gorako haurrentzat. Obrak El Cuento del Carpintero du izenburua eta sarrerek 3 euro balio dute. Arratsaldeko 6etan hasiko da kulturetxean. Iruñako albisteekin bukatuko dugu. Udalak 80.000 euroko diru laguntza eman die ikastetxe publiko eta itunduetako guraso elkarteen 5 federaziori eta 32 guraso elkarteri jarduerak egin ditzaten. Laguntzen xedea da gurasoen parte hartzea bultzatzea ikastetxeetako funtzionamenduan. Horrela, ikastetxeetako dinamiketan gurasoen parte hartze aktiboa bultzatu nahi da. Gurasoek seme-alaben eskola eta hezkuntza prozesuan dagokien zeregina ulertu eta bere gain har dezaten. Diruz lagundutako jarduerek kasuan kasuko ikastetxeko ikasle guztiak edo guraso guztiek parte hartzeko irekiak izan behar dute. Halako moduan non ez zaien parte hartzea ukatuko guraso elkarteko kide ez direnei. Horretaz gain, alkateak auzo eztabaidagune guztietan parte hartuko duela jakinarazi dute. Urtarrilaren 21ean hasiko dira, Santa Maria la Real eta Lezkairun, eta online parte hartzeko erraztasunak emanen dira. Auzo eztabaidaguneak duela 15 urte sortu ziren, Iruñeko udalak alkatea zure auzoan ekimena abiatu zuenean. Auzotarrengana hurbildu eta parte hartzea zabaltzeko. Eguneroko arazoetarako erantzun partekatuak bilatze aldera. Orain, 2020ko auzo eztabaidaguneen formatu berriari esker, interesdunek online hartzen ahalko dute parte. Eta gainera, galderak edo iradokizunak bilkuragunean jarriko den kutxa batean uzten ahalko dituzte. Eta saioak interneten jarraitu. Iñaki eta Mikel Artxanko ditugu hemen gurekin. Kaixo, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz? Ongi da. Ondo bai. Etorri zarete berriki elkarte bat sortu duzuelako. Zuek beste bi anaiarrekin, ez? Bai. Nola izan da? Bi arrebekin. Bi arrebe. Bai, lau gara, bi anai, bi arreba, eta hemen gaur mutikoak etorri gara. Bai. Bueno, pues erabaki dugu sortzea elkarte bat, lau anai-arrebon artean, gehien bat lantzeko gizarte hobekuntzak arte eta sorkuntzaren bitartez. Eta gizarte hobekuntza horiek modu oso ireki batean. Zen daitezke hobekuntza sozialak, hezkuntzako hobekuntzak edo kultura edo inguru giroarekin harremana daukaten edozein hobekuntza.
Eta elkarte bat sortzeko ideia nondik dator, atzeragotik, ala bapatean bururatu zitzaizuen? Ideia badauka 8-9 urte gutxienez, orain dela 10 urte gure ama hil zen, eta guk ondare bat izan genuen orduan eta pentsatu genuen behar bada polita izango zela ondare horren parte bat gutxienez berriro gizarteari bueltatzea. Eta ideia hor geratu zen, gainera gure ama Txarito deitzen zen, eta pentsatu genuen hori bere izena dela eta elkartea Txaritopean deitu zitekeela, nolabait sortzen zelako bere babespenean. Eta ideia hori hor geratu zen, ideia bat bezala, hori Baskari ondoko hitzaldi batean sortzen den ideia, baina orain dela 2 urte berreskuratu genuen ideia eta pentsatu genuen behar bada ez zela erokeri bat eta posible zela aurrera eramatea. Eta eman ditugu 2 urte terdi edo laguntza profesionalarekin, esan dezagun, ideia aurrera eramaten eta azkenean orain dela 2 hilabete sortu genuen elkartea eta martxan jarri dugu gure lehenengo proiektua. Eta proiektu honi buruz, zer aldi guztia kontatu? Bueno, pues proiektu hau, lehenengo proiektua, Conexiones Improbables Gasteizeko enpresa elkarte batekin egiten ari gara, ja. Eta pixka bat eskaintzen duguna da edozein elkarte edo enpresa edo edozein motako gutxienez 3 pertsonen talde bat, zeneteke sindikatu bat, eskola bat, elkarte, enpresa. Irakasle talde bat, edo ez da izan behar eskola osoa, irakasle talde bat. Baina nolabait antolatuta haien artean, Bai, hori da. Pues erronka bat daukatena, erronka edo arazo bat daukatena, eta guk eskaintzen duguna da erronka edo arazo hori pixka bat hobetzeko edo gainditzeko prozesu berritzaile baten bitartez gainditzeko soluzioak bilatzea. Eta hori Conexiones Improbablesekin egingo dugu. Enpresa hau Gasteizekoa da eta orain dela urte batzuk egiten ditu horrelako prozesuak, baino Nafarroan ez du orain arte lan egin, orduan izango ez deke Nafarroan egiten duen lehenengo aldia. Eta deialdi bat irekia dago, astelehenean bukatzen da deialdia, eta deialdi horretan aurkeztu daitezke hori edozein motako pertsonen talde bat, eta erronka edo arazo hori aurkeztu behar digute, eta erabakiko dugu gure helburuak hor dauden edo ez, arazo edo erronka horretan. Eta erronka mota hauek izan daitezke edozein motatakoak, ala badago? Bai, azkenean, helburua da erronka horiek gizarte mailan hobekuntza bat suposatzea. Ez dira izan behar salmen gehiago lortzeko erronka bat edolako gauzak, izan behar dira gizarteari nolabaiteko laguntza suposatzen duten erronkak, gizarte maila guztietan. Nik uste behar bada gauzak errezago ulertzen dira adibideekin. Conexiones Improbables horrelako zeinbait egin ditu, bere web horrian badituzute eredu nahiko, baina adibidez hitz egiten ari lehenago beraiek egindako proiektu bati buruz eta bazen ez dakit Gipuzkoa Bizkaiko herri batean, Bizkaian zen, nolabaiteko auzo batean etorkinekin edo auzo barreneko sozial gatazkak nola gainditu eta abeslari baten bidez egin zuten proiektua. Azkenean diska bat egin zuten auzoko bizilagun guztiekin, etorkinekin eta lortu zuten, prozesu horretan lortu zuten bai auzoko jendean arteko eta etorkinen arteko harremanak hobetzea, ze azkenean lortu zuten jende guztia elkartzea, ezagutzea, hitz egitea eta bakoitza besteen arazoak edo errealitatea jakitea. Eta azkenean hobekuntza garrantzitsua lortu zuten eta gainera diskarekin lortutako dirua baita ere erabili zuten auzoko auzokideentzako aretoak hobetzen. Orduan prozesu bitxia, abeslari baten bidez nola lortu zuten gizarte mailan gauzak hobetzea eta baita ere kasu honetan fisikoki gauzak hobetzea areto berriekin.
hori adibide nik uste polita eta behar bada erresten du lertzea pizkate zenolako gauzak edo zenolako erronkak eta aurkeztu daitezken. Gehien bat, pizka bat, Conexiones Improbables eskaintzen duena da modu desberdin bat. Edozein enpresa edo elkarte batean horrelako arazoak daudenean, normalean behar bada sortzen da prozesu bat pizka bat ikertzeko zergatik dagoen arazo hori eta soluzio bat bilatzeko, baina modu honetan modu berritzaile bat da eta oso garrantzitsua da ere ikuspuntu desberdinak. Arazo hori begiratzea beste begiekin. Eta hor, Conexiones Improbables, justo gainera pizkat izena horrekin ere azaltzen da hori, ez da? Sortzen dira konexio horiek, hasieran harremana gutxi daukaten beste pertsonekin, adibidez artista bat. Behar bada hori badirudi artista bat ez daukala harremana elkartearen arazoarekin edo erronka horrekin, baino pizkat gu ikusten duguna da ikuspuntu desberdin horiek oso garrantzitsuak direla. Begiratzeko arazoa eta bilatzeko soluzioak beste modu batean. Eta artea zerbaitengatik uste duzue balio duela konexio hauetarako? Esan nahi dut, baduzue nolabaiteko lotura artearekin? Hala izan da besterik gabe gustatu zaizuelako ideia eta esan duzue? Lotura zuzena behar bada ez, baina azkenean ikusteia jende edo nor dauka nolabaiteko harremana artearekin eta sorkuntzarekin guk behar bada, baita ere hori izan daiteke gure amaren ondarea baita zitu ziguten moduan artearekin harremana izan dugu, ez gara artistak, baina harremana izan dugu eta pentsatu dugu beti artea garrantzitsua dela bizitzarako eta pizkata aldenduta dagola eta pentsatzen dugu askotan arazoa konpontzeko bide bat izan daitekela eta horregatik pentsatu dugu artea, ez da bakarri artea, sorkuntza orokorrean pentsatzen dugu sorkuntza posible egiten duela arazoak konpontzea eta horregatik erabaki dugu horren bidez artea edo sorkuntzaren bidez arazoak konpontzen saiatzea. Bai, pizkat ikusten duguna da, sorkuntzaren bidez edozein persona, hori lehen esaten nuena, ikuspuntu desberdinekin begiratu dezakela arazo bat. Sorkuntza prozesu batean sartzen zarenean, ez dakit zerbait aktibatzen da zure buruan, eta gainera taldeka egiten denean oraindik gehiago, bilatzeko arazoiek gainditzeko beste ikuspuntu batekin eta beste modu batean. Orduan, eta harremana, Iñaki izan duen bezala, gu artistak ez gara, baina, bai, ni uste dut lauak, bai interesa handia izan dugula beti artearekin, edo kuriositatea, eta, beti gustu zaigula, ez? Eta, Eta orain esan duzue, deialdia irekita duzuela, ez, nahi duenak izan eman dezan, eta gero nola hasiko zarete lanean proiektu hauekin? Gero sortuko da, erabakitzen ditugunean, hiru egitasmo. Deialdiaren ondoren, guk erabakiko dugu Conexiones Improbables-ekin ze hiru egitasmo aukeratzen ditugun. Eta horren ondoren, hasiko da prozesu bat, tailer batzuk, talde horrekin, Conexiones Improbables-eko kolaboratzaile batekin eta artistarekin. Orduan, hori izango da prozesu bat, bilerekin, dinamika, sorkuntza dinamika batekin, eta tailer batzuk, eta bukatuko da maiatzan hori da. Eta naiz eta elkarte desberdinak izan, dinamika berdina jarraituko dute? Elkarte bakoitza lan egingo du bere kabuz, artista batekin. Hiru elkarte, hiru artista, eta bakoitza bere kabuz. Izango dugu lehen bilera bat gauzak azaltzeko, non elkartuko gara guk eta elkarte guztiak eta artista guztiak, baina gero talde bakoitza bere kabuz lan egingo du, eta prozedura berezia izango da talde bakoitzean. Eta gero, behin bukatuta, maiatzean,
nolabait begiratuko duzue ea benetan konpondu den haiek esaten zuten erronka edo arazoa? Bai, noski begiratuko dugu ia zenolako emaitza izan dugun, eta baita ere asmoa da emaitza hori ekainean zehar aurkeztea baita gizarte osoari. Guk ari gara lan egiten orain areto bat prestatzen Iruñako Alde Zaharrean, eta asmoa da hori izango da Antartikaren etxea esan dezagun, eta asmoa da hor aurkezpenak egitea, erakusketak eta lako gauzak, eta ekainean irekiko dugu eta hor aurkeztuko dugu prozedura honen emaitzak. Eta asmoa da hori publikoa izatea interesa duen? Guk nahi duguna da prozedura hauen emaitzak, bai aurtengoa eta datorren urtekoak, gizarteari eskaini. Orduan bai publikoak izango dira, web orrian zintzilikatuak egongo dira, edo nork erabiltzeko emaitza ez dakit, formula bat baldin bada edo alako gauza, eta baita ere aurkeztuko ditugu fizikoki Iruñan prozeduraren amaiera bakoitzean. Eta gero, hurrengo urteari begira, baduzue beste proiektu bat jada pentsatuta edo? Ez, horienekan ez. Egingo duguna da, gutxi gora bera, urte bakoitzean erabaki ze egitasmo egiten dugun. Gure helburua da sustatzea, lehen esan dugun bezala, pixkat helburu horiekin, sustatzea egitasmo desberdinak. Eta orduan, gutxi gora bera, urte bakoitzean joango gara erabakitzen. Lagoa nahi arreben artean. Hori da, lagoa nahi arreben artean, bai. Baina beti ere hori jarraitzen gizarteari nolabait onurak ekarriko dizkien erronkak konpontzen. Ez bakatu, astu baino lehen interesatuta dagoen edonor, aurkitu ditzazke aurkezpenak egiteko, aurkitu ditzazke informazioa bai gure web orrian dela www.antartika.org eta baita ere aurkitu ditzazke Conexiones Improbablesen web orrian. Eta baita ere badago telefono zenbaki bat nun inolako kezka edo zalantza konpondu daiteken da 657-720-210 eta hor miren saiatuko da edo nolako zalantza argitzen. Bale, primeran. Eta orain, esan duzu ere Antartika izena jarri diozuela eta hori ez da kasualitatea. Ez, Antartika izena azaltzen du nahiko ongi gure helburuak. Antartika izango da egitasmo orokorraren izena, eta erabaki genuen izen hori Antartika hegoaldean dagoelako, eta elurra begiratzeko beste ikuspuntu baten bidez edo batetik. Orduan, pixkat grafikoki, idei horiek asko gustatzen zitzaigun, ez? Eta La Karabe, izkutatutakoa, edo, bai. Hori da. Eta guretzako gainera oso garrantzitsua da ere berritzaile proiektuak egitea. Esan dugun helburuekin, baino artea, sorkuntza eta berritzaile modu baten bidez. Orduan, Antartika esan dudan bezala, begiratzen da beste modu batetik, beste leku batetik. Eta lehen galdetzea pasa zait, baina deialdi hontara aurkezten diren elkarteak edo, Nafarroakoak izan behar dira? Bai. Aurten erabaki dugu Nafarroako elkartei zuzentzea deialdia, bai. Eta ezagutzen duzue, zuek bezalako lanak egiten dituzten beste elkarteak? Hala izan zarete zuek... Horrela zehazki, helburu hauekin eta modu honekin nik ez dut ezagutzen beste elkartenen bat. Badaude, ez dakit, laboratorioaren pixka bat modua lantzen duten elkarte eta leku desberdinak, baino modu desberdin batean, eta sortu dira beste modu batean. Orduan, pixkat lehenengoak zarete, Bai. Arriskatu zarete, baina konfiantza duzu, zuen proiektuan? Bueno, a ber, saietuko gara. Pentsatzen dugu proiektua polita dela eta gizartearentzat azkenean ona dela, ez? Orduan, pentsatzen dugu, behar bada, ez dakit, lehendabiziko pausoak behar bada saiak izango dira, ez dakigu, gainera, lehen esaten genuen, lehendabiziko deialdi hau sortu dela, behar bada, momentu oso on batean, ez? Bizkat, epe motza, egu berriak erdian, eta gainera, lehendabizikoa denez, behar bada,
ideiak ez daude oso garbi edo jendea ez du ondo ulertzen zeintzuk diren gure asmoak edo zeintzuk diren deialdian bete behar diren baldintzak eta behar bada lehendabiziko hau pixkat zailagoa izango da, baina guk uste dugu urrengotan gauzak behar bada garbiagoak egongo dira, baita ere guretzat behar bada gauzak garbiagoak izango dira, ze guretzat baita ere lehendabiziko aldia da eta ez da gauza arrunta, ez da eguneroko gauza, orduan gu baita ere ikasten ari gara bidean, eta espero dugu gauzak gero eta hobe egitea. Ez dakit bukatzeko zerbait gehitu nahi duzuen, ala besterik gabe interesa duenak, deialdia irekita duela, ez? Urtarrilaren 20 arte. 20 arte, hori da. Iñaki ja esan du pixka bat ze moduan aurkeztu daitezken. Eta animatzea jendean, uste dut aukera oso ona dela, oso ona. Gehien bat, esan dugun bezala, prozesu berritzaile batekin, pixkat arazoak edo erronkak gainditzea, eta ikuspuntu desberdin batekin. Orduan, uste dut, aukera oso ona dela. Gainera, artistak eta sortzaileak seguru oso onak izango direla, eta animatzen dugu elkarte desberdinei edo pertsona desberdinei aurkeztera beraien erronkak edo arazoak. Gainera esan dugun bezala, ez dute izan behar proiektua guztiz itxita, guztiz definituta, baizik alderantziz. Guk bilatzen ari duguna da, erronka da edo arazo edo hori da bilatzen duguna. Eta gainera nik uste, inork ez duela ezer galtzen aurkezten bada eta gero aukeratuta ez bada, nik uste hori aukera aprobetxatu behar dela. Ongi, mila esker, ona etortzeagatik eta primeran joan dadila zuen proiektu berri hau talkartea. Eskerrik esker eta eskerrik asko gonbidatzeagatik. Zuei. Orain bukatzeko errepasatu dezagun aste hontako agenda. Larunbatean, aurrendako safari euskarazko antzerkia egongo da Sanduzelaiko Zibiboxean arratsaldeko 6etan. 3 urtetik gorakoi zuzendua dago, eta sarrerek 3 euroko prezioa dute. Hurrengo egunean, igandean, Asterix edabe magikoaren sekretua zinema euskaraz egongo da Burlatako Kulturetxean arratsaldeko 6etan. Sarrerek 2 euro balio dute lehenago erosiz gero, edo 3 euro lehiatilan bertan erosita. Igandean, Baloreken ikuskizuna egongo da Baluarten, arratsaldeko 6etan, eta sarrerek 12 eta 16 euroko prezioa dute. Horretaz gain, larunbatera arte, Yamaguchi Tori jaialdia ospatzen ari da kultura japoniarraren inguruan, baita Iruña Beltza jardunaldiak ere. Horretaz gain, larunbatera arte ere, dance jardunaldiak ospatzen ari dira Iturramako Zibiboxean. Urtarrila osoan zehar, urtarrilaz ari da ospatzen Sanduzelaiko Zibiboxean jarduera desberdinekin. Eta otsailera arte, 3 hari hori erakusketa bizitatu daiteke Ziudadelako labean. Eta orain, gaurko saioa agurtzeko Goztategiren bideoklip batekin utziko zaituztegu. Mila esker oregoteagatik eta hurrengora arte. Gure txikitako kanta, kanta ederrenak, gaur egun entzuten ez direnak. Gure txikitako kanta, kanta ederrenak, euskera ziren gehienak. Bertan herriko tabernetan, gertatzen ari dena, tristea da benetan. Frustrazioan ere, euskera zezin entzun kanta bat bera ere. Tradizioa, afizioa, euskalduna zenekoa. Tradizioa, traizioa, izan liteke gaurkoa. Gure txikitako kanta, kanta ederrenak, gaur egun entzuten ez direnak. Gure txikitako kanta, kanta ederrenak, euskera ziren gehienak. Gazte herrigintzan desastre, zure
ez talda itzaliko. Nike gustora erango, nike Juan Carlos eta Felipe, Kalimotxo Gelipe.